azken lau bost urte hauetan, nahiko gorabehera izan ditu. Azken aldian beti ere beherakada, eta azken golpea ezin gainditu. Maite zuen bizia, maite. Izan bezala, mugarik gabeko bizitz betea. Hori opariogu bihotzez. Abenduaren 23an ikustituen, eta elkarri bezarkada bero bat emanez, elkar agurtu genduen, laizter arte esanez. Uste gabeko deia jaso duen Joan da ostegun goizean. Berea da Joan nintzaion. Lehen nekez eta kostata atera zentzitzaion hitz bakarra eta irripar samurra edo algara gozoa ere orain ez zitzaion ateratzen. Arnasa zainduta eta erabat mutu. Isilean zenbat oroitzapen eta zenbat galdera kolkorako. Zu bazoaz, baina nora, noren gana, hemen bukatzen da guztia. Horretarako hainbeste saiatze eta alegin, gure goralpena eta baldorioa ez diote ezer erabiltzeko, baina gure maitasunaren ezaugarri eta esker onaren agerpen dira. Atzo, tanatoriako pasazan jendetzat, gaur hemen gaudeno, holako zerbait adierazten du. Euskal Herri osoan barrena, Gipuzkoan barrena, Goierrin, Beterrin edo
edo Batetak Irun, Urnieta, Lazkao, Hernani, Donostia eta herri zein toki zerrenda luze batean barrena, sortu, astindu, eragin dituan 11 ekimenetan, uztartu gintuan adiskide eta lagun guztiok, hain zuzen ere. Maitasunez, eskuzabaltasunez eta goxotasunez, Iker horrek gauza gehienak alaxe egin dituan eta. Euskal izatasuna bere buruaren jabe izan dadin, ikadina lan egin eta ere egin duenik, gutxi izan da gure artean. Euskal izate horren funtsa den hizkuntza bizirik iraunaraztearen egindeken ahalegina, neurriz eta edukiz bakanadak eta ereduak. Baina hobe ez nabarmentzea. Ezuan bat ere maite besteengandik gainen eta bereiz ibili beharra. Besteekin ahaltza da adiskidetasunean bat eginen baizik. Euskaldun askok eta askok zor diaten euskaraz bizi eta hasia izana, zalantzarik ez. Ikastolen sortzaile bezalaxe, beste 11 alor eta eginkizunetan ibili baintzen. Eta beti izatasunez, beti eskuzabaltasunez, elkartasun gogoz ibili ere. Ire adiskideni batek esan zuen bezala, adar ugari dun argola dintzea dago. Maiteuen herriak iere maitea. Jacinto, maiteituen bide lagunak beti izango haute gogoan. Arrasto handia utzi baitek gu guztioan. Eta besterik ez bada, azken ordu hontan, haserretu gabe utzi